Matematikaren didaktika manipulatiboa hitz egin behar dugu. Honela esan da, oso argi esan da, geratu dela, onartu behar didazue. Zer den, Enrique Zuazuak eta Leire Aranak kontatuko digute. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Enrique Zuazua jauna. Eskerrik asko. Eta arratsaldeon Leire Arana. Aurkeztu egingo zaitut, Arrasaten jaio zinen, 41 urte dituzu, fisika optikan lizentziatua zara, Zaragozan, 1988 urtetik Arizmendi ikastolako irakaslea zara Arrasaten, batxilergoan eta DBH-en ematen dituzu ikasketak, 3 aurren ama, esperientzia ugari duzu beraz aurrekin, eta etxean, eta etxetik kanpora, eta abarrean didaktika nola garatu, eta gaur matematikaren didaktika manipulatiboaz izen hori duen kontu hortaz hitz egingo diguzu, baina hor kolorinetako gauzak eta ikusi ditut mahai gainean, eta nik esperantza pixka bat badaukat. Aurretik esango dugu Zuazua, etortzen zeran aldiro zure buruz zerbait esan behar dugula, eta gaur esan behar dugula Friedrich Alexander Erlanger Nurembergeko unibertsitateko enbaixadore izendatu zaituztela. Bai, enbaixadorea, baina pasaportea gorria, ez didate urdinik emon. Osea, hori urrengorako geratu da. Urrengorako, baina horrek ze saiguzu zer garrantzi daukan, zer dan hori? Bueno, Erlangen Nuremberg hiria danok ezagutzen dugu. Erlangen hau jaten bazara gainera, seguruenik hemen Euskal Herriko industriako kideren bat topatuko dozu, zehan bat harreman daude hemen Euskal Herritik, hango Bavariako ingurune urakin, eta, handagoen unibertsitatea handienetariko bada, beraiekin aspalditik daukat harremana, eta, errektore berria, ideia berezi bitxi hori izan zuen, enbaixadoreak izendatzea. Eta lehengo enbaixadorea erabaki zuten, Euskalduna eta Ibartarra izatea, eta matematikaria, eta orduan batera zitzaien nire izena. Zuere Ibarzalea izango zea, ez? Ipuruako kerizpean jaio eta hasitakoa, klaro. Deribatzen ari gera matematikatik futbolera, Eta euria, Ibarren beti euria, zanon ja klima aldaketarekin asko batu zaigu eguraldia, baina garaian euria asko. Oro arrezta, ez du bero gehiagirik egiten? Ez dakit, hori ja... Gatozen matematikaren didaktika, ez dut esango ongi, didaktika manipulatibora. Leire, gazteen hezkuntza argi dago, ez da kontu erreza, seguru aski gero eta zailagoa gainera, seguru aski gainera bazuk ekarri dizkiguzun elementu simple edo jokoetan erabili izan ditugun hauetatik harago beste bide batzuk jorratzen ari dena, eta horren aurrean zaudezu. Bai. Hori da, bete-betian. Eta nola egiten dezu, nola asmatzen dezu, jakin mina matematika gustatzeko grina sortzeko gazteen artean. Ez da erresa. Baina, matematika nik uste dut izan dela urte askotan edo betidanik esango nuke. Maitale asko eta etxai asko ukituen gaia. Eta hildo horrei eta ideia horrei helduz iritsinaz, ni neu izenaz 10 urtetan matematikako irakaslia. Gero 7 urtetan egonaz etxien umiek zaintzen. Eta beti ikusi zen dut zela badazen ume asko, ni batxilergoko irakasle izenaz gainera urte askotan. Eta ikusi zen dut beti zela badazen ikasle asko etorten dienak matematikarekiko ikaragarrizko beldurrekin, da gorrotuekin, da frustrazioekin da. Beti nahi izen dut jakin nun sortzen zen. Eta gero, are gehiago neko umiak ikusiala eta ikusiala, 4 urtekin zelako kuriosidadea aukitzen da ben, beti nahi izan du jakin ze pasatzen den bidian. Eta, hor nabil, ikasten, gai horretan, bai. Izan ere gainera zuk esan dezun bezala, edo maitale zara, edo gorrotatzen duzu. Ez dago erdibideko gauzarik. Erdibidean zu zaude, zuk ez duzu gorrotatzen, ez? Argi izan zazu, nik gorrotatzen dudala matematika. Eta gainera asko sentitzen dudala, gorrotatzen dudalako. Eta asko galtzen dudala. Baina galtzen dudala ez matematika puro horretan, baizik eta beste zenbait eremutara eraman azaken matematikan. Eta kontzientzia hori daukat, baina hala ere gorrotatzen dut. Matematika, Ibanek ez bezala. Nik ez dut gehi gorrotatzen, maite du neurri batean, baina aitortu behar du nire ere letrak eta saldu zitzaizkidanean, letra komplikatuak ez, isa eta y-ko eta z-ak eta horiek errez, baina letrak eta gertu zirenean zenbakitatik garatago zijoan hori eta integralak eta antzeko eta gertu zirenean nire hor sufritzen hasi nintzen, eta nolabait ere horrek urrundu ninduela matematikatik. Peloto jautzi zen nuen. Bai. Nik uste dut hori pasatzen dela umiekin, txikisa hauekin, 6 urte, 5 urteren bueltan, antzera,
eskuekin ikutu lehizken gauzetatik zenbakixetara pasatzen dienean, azkarreki. Abstraktoa egiten danean azkarreki. Zuk ze proposatzen dezu, zukona gaur traste batzuk ekarri dizkiduzu, oso sinpleak diranak, abako bat, botella tapekin egindako euneko taula bat, eta zer da zuk proposatzen dezuna, eten hori egon ez dadin, tartean ere geratu gaitezen zenbait, agian matematikoak izango ez garanak, baina gustoko izango dugunak eta disfrutatuko dugunak. Hori da, lehenengo gauza argi esan gureko nukenan, matematikak ederrak die, izetez jolas eder bat die, eta gainera mundua ikusteko modu bat behi izan lehizke. Hori da, nik lehenengo asarri esaten saiatzen nahizena eta batzutan jendiei transmititzen lortzen ez dutena, ez? Nire proposamena 3 ideiatan oinarritzen da. Bat da, lehen esan dutenan hildotik, umiei bakotxak bere momentu edauko abstrakziorako bidie itxeko. Eta azkarrei jartzen bogu abstrakziorako bidien, hor sortzen die frustrazioek, ezintasunak, irauten dabenak rekorrido eskolar guztien eta gero ebe bai. Ordan hori da lehenengoku zaindu momentua. Bai, Leire, edozein kasutan eskola sistema honek zaindu dezake edo hori gertatzen da lehenengo mailan eta lehenengo mailan bakarrik urtarriletik maiatzera edo gertatzen da lehen hezkuntzan edo nun kokatzen da abstrakziorako gaitasun horren gainditzea gaur egungo eskola sistemak gutxi gora bera hartatu dezan hauen matematikako gaitasuna. Gai potolo bat ikutu duzu, eskola sistema. Eta nahi pentsetan dut, eta gure ikastolan hortan gabitz, bide hori urratu guran gabitz, eskola sistema goitxiberako aldaketa bat inbiko leukela, bere planteamendutan. Lehen, Enrikekin berbetan egon gara, zela irakaslia bilakatu dien testu liburuen esklabu. Irakasle batek, edo matematikakin gabitzelako, matematikako irakasle batek testu liburet esku baten daukenean, galdu itxen dau, aurrian daukun umetaldian erreferentzia reala, eta testu liburai aurrein bihar horrekin lehiaketan sartzen da pixkat, ez bukatu bihar horrekin. Obligazioa duelako nola baita, ezta? Eta galtzen da naturaltasuna taldiai begiratzeko eta taldian ritmora gehiago funtzionatzeko. Eta batez be taldiai proposatzeko ariketak eta proiektu eta erakargarrixauak eta esanguratxoak izango liak esenak. Era berean, ume talde hori ere ez da masa homogeneo bat, ez da, 25 behar bada, ez da, eguneko 70 nahiko erritmo antzeko zuan aritu liteke, eguneko 60, beste eguneko 10 bat behar bada azpitik, eta eguneko 30 bat gainetik, ez da. Horri nola egiten zaio aurre, ereduak hortan horretara prestatua da? Hor da, erantzuna hau balitz, ja inda ongo litzake, ez da erresa. Ni neu gaur egun nahu 24ko gela baten, eta danetak edau gela hortan, eta oso zaila da, aurre ikiago erei. Baina nik uste dut, olako materialak erabiltzeko aukeria eumionezkero danei hasieran. Eta gero, abstrakziorako bide hortan urratzak jo daigun, adibide bat jartzearen batuketak, batuketekin hasten garela. Ume batzuk berehala ingo dabe abstrakziorako bidea, eta berehala izango diegai papeleko 7 gehiago hori aurre iteko. Baina beste batzuk biadabe albuan hau, etengabe, denpora batez, salto hori txeko gai dienen arte. Artu idazu makiltxoak oso ondo ikusiko dira horiek. 7 gehiago horrekin egingo dugu, 7 gehiago, ez da? Edo... Jateko? Jateko. Adibidez, 3... Horrek 10rekoak dira, ez? 10rekoak dira. Horrek 10rekoak dira. Zazpikoa da beltza. Zazpikoa da? Hau, beltza zazpikoa. Zazpi. Bai. Gehiru? Zazpi gehiru berdea da, berde motxa da 3. Ordan jartzen dira lerroan jartzen dira. Horrela. Lerroan. Eta emaitza ikusteko... Zazpi gehi 3 dira 10, ez? Eta orduan 10reko batekin konparatu alda eta ikusi alda. Baina Leire, agian hasiera batean beharko dugu 3 gehi 2 zer dan ulertzea besterik gabe, marrarik gabe ere, ez da? Eta inkluso, baina hori da, hemen ekarri ditu da materialek eskatzen dabe abstrakzio maila diferentia. Lehenengo materialak eta abstrakzio gutxien eskatzen dabenak dira konta hori laizkenak. Umiak lehenengo babarrunak edo txotxak edo izan, hori da beste kontu bat, hori da nire proposamenan beste oinarri bat. Egin daigun matematika inguruko gauzekin. Konta hori leizke, aurrezkuntzako gela baten konta hori leizke, fruta satixak, konta hori leizke puzle bateko piezak, egin leizke jolasak horrekin. Egin daigun matematika lehenengo objektuekin. Gero pasauko gara, tresna abstraktu hauetara. Eta gero, abako eta taptana talako beste tresna abstraktu hauetara. Garrantzitsua izango den beste gauza bada matematikari balio ematea. Oso erraz
hartzen dute umek diruaren balioa adibidez. Hartu eta berehala erosten dituzte, badakite zenbat txutxeri erosiko dituzten. Ez pentsa, ez denek, Ez, baina diruak badu alako erakargarritasun bat gizarte honetan. Eta realismo puntu bat. Eta orduan, enkarguak egitea jutea, oso gauza... Hori da. Oso ariketa matematiko polita izan liteke. Inoiz gurasuekin hitz egiten dutenean, hori oso importantea, maixan bueltan, zenbat antxoa janditugun, zenbat kerezi, ez dakit, kontau, batuketak egin, zuk bost, nik zei, 11 janditugu, kaletik joan, forma geometrikoak ikusi, jolas logikoak egin, hori egunerokotasunan egon leike. Ez dauko papelean egon biharrek eta hain zuzen hori elitzake papelean egon biko, aurran lehengo momentuetan. Eta ze urte arte aritzen da matematik egin jolasean aur bat? Ze horra iritsiko da momentu bat, ja jolase izango ez dena? Hombre, a ber, argi dau, algebran bidian aurrera inala, ja, letrak eta sartzen dienean, baina hor behin leizke proposamenak. Ezken ikuste dut rekorrido guztian, irakasleok inbiko geuken geldialdi bada, pentsatzea, ber, ona urbildu biagara oin, zela inneike nik urbilketa hau, realidadetik abstrazioa nahi. Edo nire leike batuketekin, kenketekin, zatiketekin, biderketekin, zatikiekin, edo ze gauzakin nire leike, zatikiekin, zatikiak ja 5., 6. mailan eta lantzen dira. Zatikiak pastelak mosten, piezak mosten, lego dorreekin, hainbeste gauzain leizke, zenbakietara pasa horretik, 2 zati bost, 2 bosten zenbakira pasa horretik, hainbeste gauzain leizke. Hori da, irakasleok hori, behintzat hori egin beharko gauke. Liburuak, naiz da liburuak erabili, eta nire proposena izango litzake, egin da egun liburu barik. Igual dana ez, zati batzuk, hasi gaitezen experimentatzen. Gure ikastolan hori da proposatu izan dutena. Aurrezkuntzan aridia eta aridia fuerte hontan, lehen hezkuntzan polikia bari gara. Bustitze prozesu baten gaudela esaten dut ni beti. Egin da egun, hasi probatzen gauzatxuak. Biderketak egin aurretik, guazen biderketak ikustera objektuekin. Nola egiten da biderketa bat hauekin adibidez? Adibidez, 3 bider, 4 bider 3, lehen batuketak lerroan, hori da, batuketak lerroan jartzen dire meza, ja biderketak jartzen dira, hola, egitura 4etan, gero azalarekin ere zer ikusi aukiko da gina. Ordan, hau da 4 bider 3. Hor batek... Egon da sarean diskusio bat 4 bider 3 nola zan, eta 4 bider 3 edo 3 bider 4 gauza bera zan. Ez da guztiz berdina, pena daukat ez dutelako ekarri 3 bider 4. Baina 4 aldiz 3 eta 3 aldiz 4 ez da gauza bera. Naiz eta emaitza bera izan. Forma jartzen baituzu 3 aldiz 4kuak hemen ikusten da berdina diela emaitzan. Baina kontzeptua ez da berdina. 4 aldiz 3 noiz dauzkatzu, 4 triziklo dauzkatzu nian, ez? Eta gurpila kontatzen ez zenean da 4 aldiz 3 esan dut. 3 aldiz 4 dauzkatzu, 3 jogur paketek hartzituzu nian, ez? Bai. Ni ataskatu naiz. 3 jogur pakete imagina. Baina hori zein neurritaraino da hori garrantzitsua? Formaren aldetik desberdina da, baina zein neurritaraino da hori garrantzitsua kontzeptualki? Izan leike, segun ze manejatzen ari zaren, bai, Bai, ordenan bata zein dan da gero bestia zein dan, segun ze objektu ari zaren manejatzen, ezberdina da. 3 pakete jogur edo 4 triziklo... Objektuen deskripzioan sartzen delako. Bai, klaro, hori da. Hori da, matematikak daukan funtzioa gero realidade deskribatzekoa da. Ordan, aurrak deskonektatzen baditugu, realidade hortatik. Manejatzen badituzte zenbakiak eragiketak egin da, behin da, berrez da, bata bestian ostian. Momentu baten iristen da, ja, oinarrizko kontzeptua galdota daukatena. Ez da posible. Bide oso deigarra egiten zait, hemendik nire biztare ez da alamoduzkoa data, baina ikusten ditut ez da gidiren eta poiak edo zer... Bai, euneko taula esan dezu, bai, euneko taula. Eta zer da? Eta horrek, guk erabilezkenuen gailua da behintzat, zerbait ikasteko eta ja. Eta ikusten da? A ber, hortxe jarri dezu... Bai, hau da, beste tresna bat jolas asko indaitezkena, pista jolasak, guk inoiz hemen barruan papeltxoak gorde eta pista jolasak egiten ditugu. Ez dakit nun gordeta dagoen edo ez dakit ze ekarri dugu etxera, sorpresa bat ekarri dugu, eta 2an pistatxo bat, eta gehi 5 egin eta horrengo pista, eta gehi 3 egin da horrengo pista. Baina bestela honek, batik eta Ibani jarriko dut zau, batuketa bat. Venga, bai, jarriko dut zau. Buruz egin behar dut? Iban, bat gehi bat, abera ateratzen duzun bat gehi bat. Bat gehi bat, irekingo dut? Bai. Zer dago?
Ezer. Utzik. Ez dut asmatu? Ez duzu. Enrique. Ez, orduan, kontua da, nola egiten dozu adibidez, Ni pikatu egiten naiz, ez dakit, 12 gehi 24 nola egiten dozu taula horrekin? Bueno, 12 gehi 24, jaitsi nola beharko egiten da? duke. 12 gehin? 24 dia, 2 hamarreko orduan. 2 hamarreko berantza, bat, bi, eta oin lau eskumarantz, ez? Bat, Bi, bi, hiru, hiru, orduan 36, ez? 12 gehi 24, 36. A ver, karri. Etxe eramango du Maialerek. 45 gehi 45, Maialen, a ber. 45 hemen, ezta? Gehi 45, bat, bi, hiru, lau, eta bost eskumarantz. Bat, bi, hiru, lau, bost. 45, gero 45, 80, ondo. Horrek eskatzen dago adibidez, zenbakia ondo ulertzea. Eta nun dago, txiklean non zegoen, txiklean. Bari ez dago, Ez pero dago ez dago txiklean. txiklean. Telebistan gainera txiklara jatea ez dago. Oso gaizki geratzen. Oso sistema polita da hori. Bai, hori, nik batzutan esaten dut. Bateko eta bat, 7-8 modu ezberdinetan egin daiteke. Eman daiogun aurrai, 8 ikuskera horiek, batentzat abakoa larrega izango da, baina igual batuketa egin ditzake Baina abakoa ez da gauza berria, ez? Ez, hau, hemen ez da ezer berririk, Abakoa oin dela milaka da urteko... Hemen ez da ezer berririk. Eta abakoa nola erabiltzen duzu, jago mailako ikasleekin, ero ze mailatan sartzen duzu? Igual hori da bai deia. Jo da egun lehen hezkuntzako 6 urteko haur batek, batuketak eta berehala hartzen ditu kontzeptuak, abstraktuetan ondo sartzen da. Abako batekin, abakoak ze abstrakzio estra dauka honekiko. Ba hemen 10rekoa luzeagoa da, batekoa baino ikusten da. 10, bat baino luzeagoa da eta beraz handiagoa da. Hemen, batekoak eta 10rekoak berdinak dira. Hemen sinistu egin behar duzu bola gorri bat 10 urdinen parekoa dela. Orduan, hau manejauko dau, abstrakzioan bide hortan urratz gehiago emateko gaidan aurrak. Eta arazoa dauzkanak honekin ingo da, denbora luziagoan. Eta taptana bera ere, abakoan oso antzerako. Naiz da ikasgela berean egon. Claro, hori da. Eta uren artean, ez da lako, ez dut enbidia esango, baina... Bueno, Ikerrek abakoa darabil eta nik oraindik berriz baina paperean ere gauza bera gertatuko zaio ez, ni gai naiz 7 gehi 3 egiteko eta ni agian ez naiz. Eta batez ere, igual lortzen badugu biek egitea, eta biek prozesua ondo egitea eta emaitza lortzea, igual biak bukatuko dabe. Eta zelan, abakoarekin zelan hartzen da wifi, hemen zelan egiten da wifi hartzeko? Ez da wifi-rik hor. Aizu leire, kontu bat, esan dezu, helburua litzatekela ez momentu batean gertatzen den eten hori gertatzea. Egin dezun esperientzia horretan, orain arte egin dezunean, ikusi dezun etena apurtu dezuela, etena txikiagoa dela, badagoela, bueno, ez dakit, maite dutenak eta gordotu dutenak beti egongo dira, baina badaudela erdibidera etorriak daudenak ere. Bai, eta gainera, pixkat, zalantza gabe esan dezaket, Zalantzarik gabe esan dezaket. Egin ditudan esperientzietan, bai, ikusten da, bai. Baina berriz orduan bagoaz lehen aipatu dagun kontu batera, ez da honek eskatuko lukela segurazki sistema goitik bera. Hortan gaude gure ikastolan, Gure ikastolan bada... Bueno, zuen ikastolan ari zarete hortan ari zarete espazioak konfiguratzeko garaian, eta beste zenbait hausnarketetan badakit. Baina ideala litzatekena da, herri batentzat eta herri baten ikuspuntutik, ez da, danak ere, bere ikasle guztiak ere, hainbat kompetentziatan oso gaituak gaituak edo alik eta gaituenak izatea. Nik uste dut, hezkuntza momentu importante baten dagoela, Bai, arredo oso enbarko dugu hainbat gauzatan. Hor badago kontu beti sortzen dan eta matematikaren eztabaidan askotan sortzen dan kontua da, ia umeen ero gazteen banaketa eskoletan edo unibertsitateetan dana joan behar diren gela bate da, edo bakoitzaren gaitasunaren ero zaletasunaren arabera banatu. Horren inguruan zer nolako zuzer uste duzu? Gaur egun egiten ditugu. Horbe ez da gai erresa azteko gurasoak eta tartean sartzen direnean. Ez da gai erresa, baina argi dau, alde nenean bakoitzari berea ematea izango litzakela. Zer pasatzen da, askotan azten zara ezberdin egiten bat besteai eta egia da, sortzen direla arazoak, edo aurren partetik edo gurasoen partetik. Baina idealena izango litzake sistema bat onertzen dagoena, guraso batzuk onartzen dabenak, honei, edo proiektuak, nik beti irudikatzen dut etorkizuna, proiektuka funtzionatzen dagoen, ez asignaturaka eta franja horarioiekin 9-etatik 10-etara mate eta 10-etatik 11-etara gizarte. Bizitza ez da mate eta gizarte, bizitza da dana nahastuta.
Eta nik irudikatzen dut etorkizuna hildo horretatik, proiektuka funtzionatuko den leku bat. Eta proiektu baten, igual, adin batekoek, adibidez gure aurrezkuntzako gunean horrela egiten da. Adineka egiten dituzte proiektuak, eta 3 urtekoek sakontzen dute puntu bateraino, jotzen dute alde batetik, eta 5 urtekoek beste sakontasun maila bat lortzen dute. Hor leire badago, eskola unitarioaren idea apur bat badago hor, lanak batera zeuden hartan, lanak batera zeudelako, eta beste remediorik ez zegoelako, baina gero batzuk gauza batean aritzen ziren, gero beste batzuean aritzen ziren, eta ez zegoen frikziorik, eta gainera ezintzunak agian bestekin egoten zan, eta... Leire, egia esan oso kontu interesgarriak ekarri dizkiguzu, burua zabaldu diguzu, eta gaur gauean Pereda jauna eskutan hartzen dugunean, eta suizidatu nahi dugun momentu hori iristen denean, Leire buruan izango dugu, eta babarrunak aterako ditugu mai gainera. Ea bestera batera egiten ditugun gauzak. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Berdin. Enrique Zuazua, laster arte, abenduaren 2an izango da. Bai, Usune Martínez. Oso ongi, Leire, esan beharrik ez dago azpimarrako ateak beti daudela zabalik, edo zein kontu asmatzen dezuela, berrikuntza egiten dezuela, oso gustora egon garela. Baina plato honetan, ez? Plato berri honetan. Bai, eta sofa ere badu, eta orain sofara goaz, eta sofak dauka pinta izugarria, ez sofa gorri polita dalako, baizik eta orain aztertuko dugun gaia benetan interesgarria izango.